Kaixo ikusle maiteok, bideo honetan zalantza asko sortzen dituen galdera bat erantzungo dugu. Nola sortzen dira txertoak? Oso interesgarria den gaia da hau. Izan ere, baldakizu zein harrigarria den osagaien txikiekin lortzen den inpaktua munduko osasunean? Hasteko, txerto bat animalia batean erantzun immune bat eragiteko gai den sustantzia da, eta etorkizunean infekzioetatik babesteko ahalmena ematen dio. Beraz, garrantzitsuak dira gaixotasun infekzioso asko prebenitu eta tratatzeko. Lehen txertoa 1956an sortu zen. Edward Jennerrek egin zuen eta baztangaren aurkakoa zen. Horrek txertoen oinarriak ezarri zituen, eta geroztik hainbat gaixotasunen aurkako txertoak garatu dira. Baina nola sortzen dira txertoak? Lehenengo pausua birusa identifikatzea da. Ondoren, birusa txertoa jasotzen duenarentzat arriskutsua ez izatea lortu behar da. Hori lortuta, txerto handuia egiaztatu behar da. Gero, txertoa sortzeko behar diren erreaktiboak prestatzen dira, eta behin txertoa sortuta, txertoa behar den tokira garraiatzeko prestatzen da. Ikusleok behar bada pentsatzen duzue txerto guztiak berdinak direla, baina ez. Oinarria berdina bada ere, txerto mota asko daude, eta orain haien arteko desberdintasun nagusiak azalduko ditugu. Batzuetan, hildako patogenoetan oinarritzen dira, adibidez, txerto toxoideoetan, hildako patogenoak edo exotoxinak erabiltzen dira, baina toxikotasuna kenduta. Honen adibide ezaguna, tetanosaren txertoa da. Txerto inaktibatuak ere mota honetakoak dira, baina kasu honetan hildako mikroorganismo inaktibatuak erabiltzen dira, adibidez, entzefalitis japoniarraren kontrako txertoan. Baina txerto batzuetan mikroorganismoak bizirik daude, hala nola txerto atenuatuetan. Hauetan, birulentzia partzialki edo guztiz gutxituta dute, eta immunizazioa denbora luzez mantentzen da. Txerto atenuatuak asko erabiltzen dira birusen kasuan, adibidez, elgorriaren eta morroaren kontran. Baina txerto bat lortzeko ez da beti mikroorganismo osoa erabili behar. Azpiunitateko txertoetan patogeno baten espezifikoak diren proteina edo proteina zatiak erabiltzen dira. Birusen kasuan, adibidez, estalkiaren proteinak erabiltzen dira. Proteina dosi handiak erabiltzen dira, eta txerto hauekin immunitate maila altua lortzen da, eta nahiko azkar gainera. Horrekin batera, DNA edo RNA txertoak ere badaude. Biak dira oso seguruak, ez direlako infekziosoak eta oso espezifikoak direlako. Dena den, gaur egun ingeniaritza genetikoa asko aurreratu da, eta hori ere txertoetan ikus daiteke. Hemendik abiatuta, beste txerto mota batzu garatu dira. Aurreko txertoetan ez bezala, hauetan patogenoen geneak aldatzen dira. Birus edo bakterio patogenoetan birulentzia faktoreak kodetzen dituzten gene batzuk daude. Txerto errekombinateetan, gene horiek ezabatu edo aldatu egiten dira eta bakarrik ikusten dira erantzun immunea eragiten duten produktuak. Bestalde, txerto vektorialetan, birus patogeno baten geneak hartu eta kalterik sortzen ez duen birus batean txertatu egiten dira. Behin txertoak ekoizteko prozedura eta txerto motak ikusita, zer gertatzen da merkaturatu baino lehen? Txertoen garapena prozesu konplexu, luze eta oso erregulatua da. Txertoen erregulaziorako sistema 20. mendean sortu zen, eta gaur egun Europako Medikamentu Agentzia da Europan haien kudeaketaz arduratzen dena. Txertoaren segurtasuna bermatzeko eta onartua izateko, hainbat etapa gainditu behar dira. Hasteko esplorazio etapa dago. Horretan, zientzialariek gaixotasunei aurre egiteko antigeno natural zein artifizialak bilatzen dituzte. Ondoren, etapa preklinikoa dator. Horretan, animaliekin azterketak egiten dira, adibidez arratoi edo tximuekin, batez ere txertoaren erantzun immunologikoa aztertzeko. Gero, IND eskaeran patrozinatzaile batek medikamentu berri bat ikertzeko eskaera bidaltzen du, eta Europako Medikamentuen Agentziak onartzen badu, hurrengo faseak martxan jartzen dira. Lehenengo txertoa pertsona talde txiki batean aztertzen da, 20 pertsona, eta seguruak direla frogatzen bada, pertsona taldea faseka handitzen da, milaka pertsona izan arte. Azkenengo fasean, txertoa segurua bada, onartze ofiziala jasotzen du, eta txertoa mundu mailan erabiltzeko ekoiztu daiteke. Amaitzeko, badakigu gaur egun txerto mota berri asko garatzen ari direla, eta gero eta seguruagoak direnez, etorkizun batean oraindik oso arruntak edo hilkorrak diren gaixotasunak desagertaratzea posible izango da. Adibidez, azken urteotan aurrerapen oso handiak egin dira RNA txertoetan, COVID-19 kontra erabili direlako.
Gainera, ingeniaritza genetikoko arloan bestelako ikerketak egiten ari dira, gero eta txerto eraginkorragoak eta seguruagoak lortzeko, mundu osora eta ez bakarrik herrialde aberatsetara iristen direnak. Bueno, eta hori zona dena, espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gogoratu, gehiago sakondu nahi baduzuela, hemen behean deskripzioan erabilitako bibliografia utzi dizuegula. Hurrengora arte!